Itxasoak aztua du zure izena, gure azen ondatzarta. Olatuak ezabatuz zure irria, orain ninaiz mareata. Gorantz noa, gorantz noa. Komendatu zen izkidan filme horietan, zuzinen protagonista. Baina bideo hau eta beste asko ikusi nahi badituzu, jaitsi gure apa. App Store eta Google Playen eskuragarri. Ez galdu! 1, 2, 3, 4, goazen! Goazen!